2016ko Sanferminetako azken taupadak besterik gelditzen ez direnean aurtengo aldaketa nagusiaren inguruko hausnarketa egin nahi dugu. Herri Sanferminak ekimenak plazas plazas zabaldu nahi izan du festa. Lortu egin duzue? Bai, oso pozik gaude, uste gu oso arrakastatxuak izan direla lehenengo Herri Sanfermin hauek. Alde batetik ikusi dugu egunero jendez gainezka ibili direla plaza guztiak, milaka lagun pasa izan dira egunero plaza guztietatik, eta alde horretatik oso pozik, oso arrakastatxoa. Esan beharra dugu ere, markatutako aserako helburuak lortu egin direla, hainbat esparruei behiratzen badiegu. Alde batetik, bueno, jai eredua eraldatzeko jendartea aktibatu dugu, eragileen bidez, 15 eragile parte hartu dute aurtengo Herri Sanferminetan, eta bueno, hori guretzat oso garrantzitsua zen, ez? Duela 15 urte txosnagunea kendu eta orduz geroztik Iruñeko eragileak edo herri mugimenduak ez du lanketa zuzena Sanferminetan egin eta jaieredu eraldatzeko plan estrategiko bat garatu, eta bueno, aurten bai hasi garela gai horrekin eta oso konten. Gainera, eragile guzti hauek autua egin dute datorren urtean jaieredua eraldatzen jarraitzeko. Eta beraz, bueno, aurtengo lehenengo esperientziarekin oso pozik eta etorkizunari begira baikor ere. Ikusi dugu egun hauetan, batez ere San Jose Plaza eta San Francisco Plaza maiketan izteak zer dakarren, ez? Justo izaten zen momenturi jendetsuena, jendea super gustora zegoen, oso giro ederra zegoen plazetan, eta itxi behar izatea hain goiz, hamaiketan, pena bat izan da, irudita malgarria guretzat. Antza lekuekin baita ere arazoak izan ditugu, bai azpigituren aldetik, hainbat kontu ezin izan ditugulako aurrikusitako moduan bezala egin, baina, bueno, denetatik ikasten da eta, bueno, atorren urteari begira, honekin lanketa berezea egingo dugu, bai ordutegiekin, bai plazenko kapenekin, inkluso bai tresnako puruarekin, bai, guretzat erriguneak tresna baino ez dira jaieredua eraldatzeko, beraz, horrekin tresna momentu oro eraldatzen dagoen zerbait da. Adibidez, San Jose Plaza oso ongi funtzionatu du eguerdian eta Baskari Herrikoiak eta ibili da egunero jendea Baskari Herrikoiak antolatzen, kuadriakin, familiakin, alde horretatik oso balorazio positiboa aurten bazelako lehenengo urtea alako zerbait eskaintzen zena, jendarteari, beraiek nahi zuten egiteko azpigitura guztiak eskura jarri. Eta gero, bueno, denetarik egon da, San Francisco adibidez eguzkia egogor jotzen zuenean, itzal gutxi duen plaza bat denean, kostatzen zitzaion jendeari hurbiltzea, eguerdian, azkeneko egun hauetan eguraldia okertu, freskoago egin du, eta orduan San Francisco plaza oso ongi funtzionatu egin du eguerditan, eta gero Baratxurien plaza batez ere gauera begira, bai, hor azkenean ordutegiaren aferarekin programazioa azken momentuan aldatu behar izan genuen, eta Baratxurien plaza, Errekoleta plaza bai bilakatu zela agian kontzertuen gune bat bezala, ez? Eta hor gauetan eta kriston giroa sortu da, bai. Erdigunean egonda, jaiaren muinean egonda, gure aspaldiko aldarrikapena zena eta aldezarrean egonda, baina bertan gure balore guztiak edatu alizateko asko zere aukera handiagoa eta zabalagoa izan dugu. Alde horretatik, dekorazioa, etxosnen dekorazioa ikusten baldin badugu denbora guztian, gora Iruñaren lau balore ez gain, jai herrikoia parekidea parte hartzaik eta euskaldun ez gain, aurten beste lau balore erantzi ditugu, antikapitalistak, anitzak, ekologikoak eta kulturalak. Eta alde horretatik, eragileak egin dute kriston alegina beraien aldarrikapen pertsonalak albo batera utziz eta guztion artean batzen gintuzten balore batzuen gainean jai eredu berria eraikitzeko. Eta alde horretatik, esan beharra dugu, alegin hori eskertzekoa dela, eta benetan, etorkizunari begira herri mugimendu bat elkarrekin apostu edo ekarpen bateratu bat egiten duen heinean, oso hiri eredu polita eta benetan zoriontzeko modukoa edo harro sentitzeko modukoa izango da, ez? Aurreko urteetan UPN-erekin beti saiatu izan da herri mugimendua banatzen, eta aurten aldaketaren gobernuarekin bestelako gauzak egiteko aukera izan dugunez, alde horretatik eragileak oso serio ibili dira, oso tinko, eta horri zoriontzeko modukoa esaten duan bezala. Eta nik uste, azkenean baloreen edapena, prozesu bat da, poliki-poliki eman behar dena, kalean egonda eta presentzia eukiz aldezarrean eta jaien muinean, esan dezakegu baiet, edatzen ari direla baloreak. Sanferminetako maia beharrezkoa zen marko bat zen guretzat, beharrezkoa den marko bat da,
guk Sanfermietako maila ulertzen dugu Iruñeko jai batzordea bezala. Oraindik ez du izaera hori, ez da erabaki horra, eta bueno, ba, legearen kontu batzuengatik ba, ezin da la izan, izaera aldatu behar zaio, ordenantzan bidez, o bueno, legalki aldatu behar da. Eta ber, behingoan lortzen dugun, ba, bueno, ba, guztion artean, eragile ezberdinen artean, herritarren artean, instituzioekin, ba, guztion artean Sanferminak antolatzea, ez? Auzoetako jaietan egiten den bezala sortzen da jai batzordea, marko bat, bertan parte hartzen du auzo guztia, eta guztion artean antolatzen dira guztiok nahi ditugun jaiak, ez? Bueno, alde horretatik, bai, aurrera pauso eman da, ze aurreko urteetan ba, UPN-ek eskaparate moduan, erakusleio moduan erabiltzen zuen zea, Sanferminetako maila, eta bertan bueno, ba, parte hartzea ere oso oso eskasa zen, aurten ireki da, hainbat herri eragilek parte hartu dute, alde horretatik pozik, baina oraindik falta da beste pauso bat, eta da, bueno, aber lortzen dugun erabaki horra izatea.